Sare sozialei buruz hitz egitea tokatzen zait, eta karo, hori 15 edo 20 minututan egitea, oso zaila da. Bai, orduan egon izan pintxatzen pixka, nola egin daiteke hau, eta nola egingo dut, saiatuko naiz gako garrantzitsuenak aipatzen, egon naiz zuen sare sozialak begiratzen, eta adibide batzuk ekarri ditut, orduan, orain ja urduri jarri zarete, ni baino gehiago. Eta, asuntua da, sare sozialen munduan kriston lana daola, lan pilo bat egin behar dela, baina bai egia da, ez dagoela bitartekaririk. Hau da, gu zuzenean iristen garela publikora, bai? Ez da prentxarekin bezala, nolabait prentxa konbentzitu behar dugula, edo beraiekin hitz egin behar dugula, eta bitartekari bat dago hor. Guk zuzenean gure publikoa sare sozialetan hortxe dugu, eta guk nahi deguna helaraziko diegu gure moduan, ez? Orduan hori da zerbait garrantzitsua. Eta nik eramango dut pixka bat gaia eraginkortasuneruntz, ez? Hau da, azkenean sare sozialetan geroz eta denbora gutxiago egon, ez? Eukiko dugu denbora gehiago beste gauza batzuk egiteko, azkenean hemen bakoitzak bere lana dauka, bere denbora dedikatu behar duen horretan, eta sare sozialak plus bat da, baina denbora eramateko orduan batzutan lana, ez? Lana ematen du. Orduan saiatuko naiz aipatzen hainbat gako, eta hasiko naiz publikoarekin askotan atera da hemen, ez? Baina oso garrantzitsua da estrategia bat edukitzea, estrategia bat lantzea eta estrategian lehenbiziko galdera izaten egin da zein da gure publikoa, bai? Hau da, zein dago horatzean, baina zergatik, ze askotan nahi gabe sare sozialetan guri buruz hitz egiten dugu soilik. Gure proiektuak, nik hau egin dut, proiektu hau daukat, ez dakiz zer, bai? Baina atzean beste pertsona batzuk daude, eta pertsona horiek interes batzuk dituzte, afizio batzuk dituzte, zerbait jakin nahi dute, informazio bat jaso nahi dute, ez? Orduan, batzutan kosta egiten den zerbait da, baina edukia egiteko orduan edo publikatzeko orduan pentsatu behar dugu, ez? Nor dago atzean eta ze espero du, ez? Azkenean, espero duena eman behar dugu, honekin zer esan nahi dut, ez dakit, kirolari buruzko gaiak jorratze baldin baditut, kirol zaleak ditut nire sare sozialetan, ez? Orduan, horri buruzko informazioa ematea ere espero dute, ez? Ze pixka bat, jendea ere sare sozialetara entretenitzea doa, bai? Aldizkari bat da. Aldizkari bat izan daiteke, edo serie bat ikustea bezala, edo programa bat ikustea bezala. Gaur egun, mugikorra hartu, gure 10 minutuak ematen ditugu Instagram begiratzen, eta hor entretenitzen nahi gea, ez? Orduan, entretenitzen nauen horrek, nire atentzioa jasotzen du, eta bestela, ez? Orduan hori bai argi eduki behar dugu zer behar du gure publikoak, edo zer espero du eta zer nahi du, ez? Eta ezagutza partekatu jarri dator, ze askotan ez gara konstiente bakoitzak gure gaiari buruz badakigula eta ez hori bakarrik baizik eta gaina gustatzen zaigula, ez hori aipatu da hemen askotan. Nik ez dindet farmazia baten sare sozialarik eraman, nik ez dakit gai horri buruz, ez nago emozionatzen ez dara ez, baina farmazeutiko batek bai, eta gainea informatuko nau, eta gai horiei buruz beraien esperientzia emango dit, eta bar, hori espero dut, ez? Nahi dut jaso informazioa, nahi dut gehiago jakin askotan, ez? Ez ezagutzak ditut juten naizenan elkarte batetara, eta bar, ez? Orduen sare sozial horietan ere informazioa ematea, eta nolabait ikastea ere, espero dut, ikasi nahi dut gai bati buruz, ez? Eta batzutan gako batzuk jasotzea, ez? Orduan, informatzearena hortik handator. Pixka saiatu behar gera ez soilik guk zer egiten dugun jartzen sare sozialetan noski egin behar dela ere bai, baina baita ere beste puntuan jarri eta besteak zer espero dezakeen horretan jartzea, ez? Orduan hori estrategia egiten dugunean garrantzitsua izan daiteke, pixka bat pentsatzea, ez? Hori egiten dugu edo soilik gure gauzak jartzen ditugu, ez? Eta hemen hain hasiko geha adibideak jartzen. Justa aurkezpenan esan dugu, aurrean dakat. Ez dago gaizki berez, ni hasteko ez naiz inor esateko, hau gaizki dago, ni nago gako ezberdinak ematen eta adibide ezberdinak jartzen. Noski, errespetatuz, badakidala, bakoitzak egiten duela bere denboran, alduen moduan, askotan ezagutza gehiegirik gabe, eta baina, horretako gaude hemen, gako ezberdinak ikusteko,
Eta hau, gaiarekiko, bihotzezen adibidean sartu naiz, da gaiarekiko ondoago nolabait informatzen du publikoa bere gaiarekiko interesgarria izan daiteken zerbait, esteka bat da, esteka bat komunikabide batetara, eta bertako artikulu batetara, ezta? Zer diozue? Ondo dago hau, nola ikustezue? Hoi da. Hemen gertatzen da, askotan, bale, oso ondo, baina niri falta zait zergatik bihotzezek aukeratu du artikulu hau eta jarri dit hemen, ez? Hau da, zuk zerbaitegatik aukeratu duzu eta zerbaitegatik iruditzen zaizu interesgarria, ez? Errobotak gara, hau egiten baldin badago, hau da, hartu, jarri. Filtro bat ja pasa du eta da igo duenaren filtroa, orduan igo duen horrek jarri beharko luke zergatik dagoen hau hemen, zergatik den interesgarria gure publikoarentzat eta zein puntu izan daitezkeen, gehien irakurri daitezkeen horiek edo interesgarrienak, ez? Orduan publikoak esango da, bai, sartuko naiz, ez? Baina nik horrelako pila ikuste ditut sare sozialetan, ez? Orduan pasatzen naiz, eta askotan titularrakin geratzen naiz. Eta listo, baina nik aporte bat gehiago edo gehigarri bat gehiago jasotze baldin badak, agian klik egingo dut, ez? Orduan, ez zaigu ezer kostatzen, hau egingo dugunean, denbora pixka gehiago pentsatzea eta esatea zergatik aukeratu dut hau nik eta zergatik uste dut publikoarentzat interesgarria dela. Lehenbiziko faktoreak, egia da, publikoarentzat interesgarria izan daiteke, eta orduan ona da, ez? Eta hor sartzen naiz edukiaren garrantzian, ez? Hau da, publikoan pentsatzen dut, baitaren ere elkartearen onuran pentsatzen dut, baina zerbait publikatu behar dut, da ze publikatzen dut, ez? Ze publikatuko dugu? Bueno, hor bai oso garrantzitsua da esatea multimediak garrantzia handia duela, ez? Bideoek, argazkiek garrantzia handia dute, ez? Hau da, nik esteka bat jartzen dutenean, estekak argazki bat du, eta baina pentsatu behar dugu, gaur egun informazio pilo bat jasotzen ari garela momentu oro, eta atentzioa deitzen duenak hortan gelditzen naiz eta ikusten dut, ez? Eta hori tamalez horrela da, orduan irudiak garrantzia handia du. Multimedia oso garrantzitsua da, sare sozialetan, eta emozionatzea, jarri dut emozionatu, baina hainbat gai atera dira hemendik interesgarriak. Emozionatu, zer da, azken finean, nik bizi baldin badar gai bat emozionatu dezaket, ez? Eta orduan niretzat badago esaldi bat komunikazioan oso garrantzitsua dela, komunikazioa konektatzea da, ez? Konektatu behar duzu zure publikarekin, eta konexio hori askotan bihotzeko konexio hori da, ez? Hau da, zerbaiteko emozionatzen nau, zerbaitegatik, edo dalako niretzat gai interesgarri bat, edo niri gertatu zaila dalako, edo nire familian zerbait gertukoa dalako, bai, eta konexio hori garrantzitsua da, ez badet konektatzen, edo visualki, edo bihotzez, edo emozio hori ez badet sentitzen, ez di transmititzen askotan, ez? Ez nau komunikatzen. Orduan, emozio hori bilatzea ere garrantzitsua da, ez? Hor, badaudegako ezberdinak, adibidez, zein pertsona dauden marka baten atzean, zein pertsona dauden elkarte baten atzean erakustea garrantzitsua izan daiteke, eta beti pentsatzea atzean pertsonak daudela eta ez gerala errobotak. Idazteko eran ere hori asko nabaritzen da, hau da gure azkeneko jardunaldia, 2 puntu, kartela eta listo. Hor ez dago emoziorik, hor errobot bat gera, gaude ordenadore baten aurrean, eta idazten dugu, lehenbiziko gauza, pentsatu beti ordenadoren atzean milaka pertsona dituzuela. Milaka. Ez dut konektatuko beraiekin, errobot bat baldin bat naiz. Orduan, beti pentsatu pixka bat, idazteko era noski hori beste mundu bat da, eta hori kazetariek gehiago jakingo dute nola idatzi eta nola transmititu idazten eta batzuentzat zaila egin daiteke, baina pixkat pentsatuta, pixkat naturalagoa egin dezakegu, eta hori, pixkat naturalagoa egin. Ez gaude ordenadore baten frenten, baizik eta jendea dago atzean. Irudien iraultzan gaudela, aipatu dut, baina gaur egun, edonorrek egin dezake karteltxo bat edo bideotxo bat, hau da, ezagutzen Canva programa dago, Crello ere bai, C-R-E-L-L-O, bideo txikiak egiteko, animazio txikiak egiteko, doako programak dira, gaur egun bizigera web 2.0 mundu batean non edonor izan daitekeen diseinatzaile, edonor egin dezakeen bideo bat, ala moduz, baina egin daiteke. Orduan, horrelako gauzak ere eduki ditzazkegu beti hor, eta saiatu gure eduki propioa egiten. Ze asko ikusi dut, partekatzearena, asko egiten dugu partekatzearena, baina, karo, partekatzeaz ezin gara bizi, ez? Zerbait
eman behar dugu. Pentsatu beti aldizkari bat izan gaitezkela sare sozialetan, orduan aldizkariek zerbait berria ematen didate, ez? Eta gero baita ere, estekatu webgunera, webgunea baldin baduzue, hobe da artikulua webgunean igo lehenbizi eta gero horren esteka, hau da, horren URL-a hartu eta sareetan edatzea alrebesita baino. Hau da, jendea erakartzea webgunera. Zergatik, webgunean guri buruzko informazio guztia dago, bai? Eta guk artikulu bat igotzen dugunean, soilik gai bat agian jorratuko dugu, ez? Edo pare bat, baina ez guztia. Eta gero webgunera bideratzen ditugu eta hor guri buruzko informazio guztia jasotzeaz gain, gurekin harremanetan jarri daitezke, eta bar, ez? Orduan webgunera bisitak, webgune bat badugu, eta bestela blogera bisitak, eta bar, ez? Hau da, daukagun leku horretara bisitak bideratzea garrantzitsua izango da. Kanpora ere, artikuluak kanpora ere, baina noiz behinka gurera ekartzea, eta aipatu dut, eduki propioa. Beste adibideak jarriko dut. Bueno, ez dakit hemen norbait dagoen, Aspanovas. Vale, hau eduki propio bat da, ez? Vale, orduan, horrelako irudi bat, agian norbaitentzat izango da ezinezkoa, nik horrelako zerbait ezin dut egin, baina, hau, zein programarekin egin duzu dute? Ez. Vale, kolaboratzaile batzuk. Vale, batzutan, kolaboratzaileak daude, edo diseinatzaile bat hortikan egiten duena da, baina hau Canvarekin egin daiteke lasai asko, bai? Eta doakoa da Canva tresna eta erraza erabiltzeko, bale? Orduan, horrelako gauzak noizbehinka egin daitezke, bale? Egin daitezke, ez dut honekin esaten beti egon barrela Canvan diseinatzen eta bar, baina estrategia batekin bai eduki dezakegula helburua, bai? Jean behin, eduki propio bat egingo dugu, non infografia batekin gure helburuak, gure balioak, jarriko ditugun eta erakutsiko ditugun, bai? Beti ematen du aportazio bat eta honek atentzioa ditzen dit, irekiko dut, begiratuko dut, partekatuko dut, ze ikusten da landua izan dela zerbait dagoela hor, ez? Ez dela partekatutako zerbait azkarra edo, bai? Bueno, hirugarrengo gakoa, 5 dira, Hirugarrengoa da egutegi bat egin eta bete. Hau da zaiena, osea, guk estrategiak egiten ditugu, sare sozialen estrategiak egiten ditugu, eta teoria denok dakizue, askotan, esaten ari naizen gauza asko baietz esango diazue buruarekin, baina gero egutegia betetzearena gutxik egiten dute, bai? Gutxik, bai? Zer da egutegi bat jarri? Egutegi erreal bat jarri, zenbatero publikatuko dut, bai? Eta gutxieneko bat jarri, eta gutxieneko hori erreala izatea, berriro esaten dut, eta nik mota askotako elkarte edo enpresekin lan egin dut, eta batzutan ezinezkoa den hori ere lortu daiteke, baina minimo batean, bai? Da, bilatza bakoitzak bere momentua astean pentsatzeko sare sozialetan, bai, momentu bat jarri behar zaio, bestela sare sozialek ez euki, ez badaukagu denborarik, ez euki, bale? Orduan, momentu bat astean eta pentsatu, urrengo astean zer, edo hilabetean, momentu bat hilabetean eta urrengo hilabetean zer, bai? Deno dakizue, gutxi gara bera, agenda bat daukazue, dakizue zer etorriko den, zer etorri daitekeen, egongo dira gauza finkoak, nazioarteko egunak eta bar, eta egongo dira gauza moldagarriak, ez? Pues, batean, notizia batea jarriko dut. Baina, bueno, minimo batzuk beti kubritu daitezke, ez? Orduan, ni hemen nire gomendia izango litzateke asteko plangintza bat egitea, edo hileko plangintza, segun eta zenbat eduki dezakegun, baina benetan, egutegian jarri, eskuz, egutegi batean, bale, pegatu, guk hori egiten dugu beti, bai, inprimatzen dugu egutegi bat, pegatzen diogu arduradunari, egin behar duenari, eta hori egin behar du, bai, eta gero testeatzen dugu hortik, ondo zoaz, ez zoaz, aldezu, ezin dezu, oso zaila egiten zaizu, bueno, amoldatuko gara eta aldatuko dugu. Hombre, bakoitzak bere realitatea du, baina bere realitatean egon behar du egutegi hori, bai? Maiztasuna jartzearena garrantzitsua da, batez ere, ni elkarte baten sare sozialetara sartze baldin naiz, eta ez da ez zer ikusten 2008tik, nik esatet elkarte hau, elkarte honek itxi du. Bai, ez daizu inoz gertatu? Argazkilari baten bila baldin joa bezala, eta ez da ez zer ikusten, nire esate argazkilari honek ez du lan egiten. Eta ez dio deituko, eta agian hoberena da, baina ez dio deituko. Orduan gaur egun geroz eta gehiago bilatzen dugu sarean, kontsumitu aurretik, ez? Geroz eta gehiago bilatzen dugu sarean pausoa eman aurretik, orduan sarean dugun presentzia hori
bai, maiztasun minimo bat eduki behar du. Edukiak gutxieneko bat behar du. Planifikatu edukiak, hau da, hau ja ezagutzaren arabera da, baina jakin ez planifikatu daitezkela edukiak, hau da, ez dela momentuan dena publikatu behar, bale? Hau da, nik orain publikatuko dut, oraintxe bertan publikatuko dut, ez, bueno, agian utzi dezaket zerbait prest hurrengo astelenean publikatzeko eta hurrengo ostiralean ere publikatzeko, ez? Orduan, badaude gauza batzuk publikatuta utzi ditzazkegunak eta gero utzi gauza bizientzat, bere momentua, baina utzi daitezke eduki batzuk planifikatuta eta pixka bat ahaztu, bale? Orduan, segun eta ze eduki mota den, agian denboran garrantzia ez duena, planifikatu daiteke. Horretarako tresna ezberdinak daude, Facebooken, gero Hotsuite bezalako tresnak daude, Instagrameako Wishelit, eta bueno, tresna pilo bat daude. Hori gero ja norbait baldin badaka interesa jakiteko gehiago, galdetu. Eta batez ere, plangintza bete. Plangintza bete, bai? Plangintza bat jartze baldin badugu betetzeko da. Hau da dieta bezala, gero saltatu ite dugu. Baina, saiatu bargera betetzen, bale? Eta batez ere, ze plangintza on batetik ikusi daitezke gero emaitzak. Sare sozialetan eta komunikazioan emaitzak luzera datoz. Osea, ez dira momentuan jasotzen, bale? Orduan, nik planifikazio bat baldin badaukat, gero sartu nahitek estadistiketan, gero begiratu dezaket, bai? Ez pentsala, venga, aste bat egingo da, jazta. Ez, behar denbora eta denborarekin ikusiko. Venga, ondo noa, aldatuko pixka bat hau, baina konstanteak izatea sare sozialetan garrantzitsua da. Nik nahiago dut sare sozialak itxi, irekitzea baino. Hau da, esan nahet, mantendu behar dira, eta ez badaude mantenduta, hobe da iztea. Hobe da iztea, adibidez hau? Hobe da iztea, bale? Ez dakit norbait dagoen hemen gure nahia elkartasunakoa, baina Twitterren adibidez, ez? Bueno, pues ikusi eta azkenekoa dela 2017ko martxoaren 1, eta ez hori bakarrik baizik, eta dagoela Facebookekin konektatuta, eta orduan Facebooken zerbait igotzen duenean, honea automatikoki datorrela. Justo elkarteago ere, elkarte batean, eten bat egin. Vale. Hori nazia berero, Vale. reflejatzen dula, eten bat egin. Hori da. Bueno, justo errealitate bat da, baina batutan ez da errealitatea, ez? Orduan, hemen komunikatzen ari gara ere bai, Osea, hau komunikazioa da. Osea, honek zerbait gertatu da hemen. Nik ez dakit zer gertatu da, baina zerbait gertatu da, ez? Orduan, hori, honetako, gomendioa, itxi. Ez da, zer gertatzen, Twitterreko zuen bere iraultza, gaur egun Instagramek duena, adibidez, bai, eta jende asko jarraitzen du Twitterren, baina askok irekizituen Twitter, iraultza zeolako, Twitter, mundu guztiak Twitter, irekiko dugu Twitter. Ez, nun dago estrategia, zertarako Twitterren, eta zer egingo dugu Twitterren, ez? Abandonatuta utziko badugu, itxi. Hobea da, hemen ez dago maiztasun zehatzik, bale? Laugarrengoa, sare sozialak gure bezero arreta bat gehiago da, bezeroarentzat arreta zerbitzu bat da. Askotan, ez? Guk telefonoa jartzen dugu bezeroarentzat edo publikoarentzat, jartzen dugu e-mail bat, eta normalean, askotan dugu barneratuta telefonoa hartu behar dela, eta ordutegi bat duela, eta e-mail hartu behar dela, eta ordutegi bat duela, ez? Askotan, bueno, e-maila batzutan ordutegia, izatea pixka bat arraroa, baina erantzuten ditugu e-mailak normalean, ez? Gero eta gutxia. Hori da, bakoitzaren antolakuntza dare, bai? Lan eremuan agian, baina bestela, giza harremanetan e-maila gero eta gutxia erabiltzen da, ez? Bueno, segun. Lanean, normalean, bai, hori da. Eta honekin zer diot, sare sozialetan ere, ez, mezu pribatuak daude, Facebooketik, Instagrametik, Twitterretik mezu pribatuak daude. Norbaitek idazte baldin bagaitu eta ez badu erantzunik jasotzen ze pentsatuko du guretaz, ez? Zerbitzu txarra ematen ari garela, ez? Orduan, erantzun behar dugu, eta gero baita ere, erantzuteko era garrantzitsua da, ez? Osea, beti erantzun bat zor zaio publikoari, zerbaitegatik dakagu kanal hori irekita, ez? Beti erantzun, hombre, jartze baldin bago argazki bat eta jartze gute, ze polita. Bueno, pues hori ez da erantzun behar, agian, ez? Pues agian atsegin dut batekin nahikoa izan daiteke, ez? Baina zalantzaren bat baldin badago, galderaren bat egite baldin badigute, edo nolabait laguntza eske baldin badatoz guregana, gerta daitekela zuen kasuetan, bai, erantzuna minimoa da, ez? Erantzun bat dago eta nola,
bizi pozez, azken finean, hor baita ere, kontuz, ez? Askotan pertsonak gea, momentu zehatzetan egon gaitezke eta mugikorra daukagu eskura eta azkar erantzun dezakegu, orduan hor pare bat segundutan pentsatu eta erantzun gero, bale? Bestela bideratu dezakegu, hau da batzutan, eta batzuk esaten dute ja, niretzat sare sozialak ez dira bezero arreta bat, niretzat sare sozialak dira emateko, ez jasotzeko, bai? Hori buruz gero hitz egingo dut, baina badago jendea, esaten duna, nik hemen bakarrik niri buruzko informazioa jarriko eta nik ez den nahi jendeak galdetzea edo, nik ez den nahi jendeak, bueno, bideratu, minimo, bai, jarriko dugu. Zalantzaekin idatzi ez dakiz ze emailetara edo deitu ona, bai, bideratzea ere garrantzitsua da. Behintzat, publikoak argi edukiko du, hau ez da bidea? Hau da, bale? Baina publikoa gaur egun sartzen da, edozein kanaletik gure gana, eta ez daki zein den bere bidea, bai, orduan berak azkarrena topatu nahi du. Eta batzutan sare sozialak dira. Eta hori bai publiko, bai pribatuz, bale? Publikoak, esan nahi dut, iruzkin bat egiten didatenean eduki bati, publiko egiten dutenean galdera, are garrantzitsuagoa da, ze ematen diodan erantzuna beste batentzat ere probetxuzkoa izan daiteke, beraz garrantzitsua da, baina pribatuz ere, azken finean, espero dutelako gure erantzuna, ez? Eta hemen adibide bat, biak bat elkartea, eta ¿dónde se les apunta? Pues igual jarri dugu kartel bat, ja jarri dugu hemen emaila, jarri dugu dena superondo esplikatuta, eta ¿dónde se les apunta? Vale? Orduan, bueno, asko gertatzen da hori sareetan, zergatik oso azkar mugitzen gara, ez? Ikusten dugu zerbait informazio pare bat, ez dakit zer dago, ez dakit nun dago, vale? Eta bueno, oso ondo. Ez? Azkenean bideratu du email batetara, informazio gehiagorako, edo dena delakoa. Orduan hemen erantzun zaio eta gaina bideratu zaio beste leku batetara informazio gehiago jasotzea. Ez? Eta azkeneko gakoa eta niretzat oso garrantzitsua interakzioa da. Hau da, sarean ez gaude bakarrik emateko, jasotzeko ere gaude. Bai? Eta orduan eman eta jaso da egin beharko genukena sarean. Hau da, leheno esan detenean, bakarrik niri buruz hitz egiten detela, edo bakarrik gure enpresari buruz hitz egiten dugula, edo elkarteari buruz, askotan hola da, eta askotan kostatzen zaigu ikustea sareak, elkarlanak sortu daitezkeela, bai, sarea horretarako bide bat izan daitekeela, enpresa eta elkarte askok dute sarean helburu sarea egitea, elkarlanak sortzea, ez? Eta horrela hartu behar dugu sare sozialen mundua ere, bai, osea, denetarik dago, eta gure helburu berdinak dituzten beste batzuk ere badaude, ez gaude bakarrik. Bale, orduan sare sozialetan ere sartu gaitezke ikusteko beste batek zer egiten duen, nola egiten duen, eta berarekin elkarlanak sortzeko, ez? Orduan, pixka bat komunikazioa sortu daiteke bi aldeetatik, ez? Emanez eta jasoaz, ez? Bi aldeak lortu ditzazkegu. Azkenean, sarea eginez, publikoari erantzuteaz gain, noizbehinka ere egin behar dugula sarean, besteak egiten duen horren analisi bat, begiratu zer egiten duten besteek, nola egiten duten, eta interakzioa hor ere bai, ez? Noizbehinka iruzkinak jarri eta bar. Hori da, askotan gehien kostatzen dena, ez? Askotan zentratzen gara gure profila eguneratuta eukitzarekin, edo gure profilan informazioa eukitzarekin, baina sarea horrez da egiten guztiz, hor gure publikoari ematen diogu, pentsatzen duguna, interesgarria izan daitekena, baina ez gaude guztiz sare bat sortzen, ez? Garrantzitsua da besteen edukiak ere ikusi, partekatu, iruzkintzea, eta hor bai sortuko dugula sare bat, ez? Adibide bat jarri dut hemen, Isa, gizakien lurra. Bueno, pues hemen, jolasetaekin egin duen zerbaiti buruzko iruzkin bat jarri due, kasu honetan gainea esteka bat badu, eta irudi ezberdinekin lagundua da, orduan, esan genezake betetzen duela pixka bat denetarik, ez? Informazioa badu ere bai, eta aipatu zaie, aipamenena sare sozialetan oso garrantzitsua da, bai? Aipatzea bestearen profila ere, ez? Hola publikoak jakin nahi baldin badu gehiago jolasetakin horri buruz, klikatu ahal izango du eta iritsi ahal izango da nolabait, ez? Orduan, hau da guztia.